horretan. Burua ateratzen badut ere hondoratu eta hondoratu egiten naiz eta ia ez da irerik sartzen geure biriketan. Ez zara nire sorbagerikoa, espetxatzen dozun hori, ta aztu egiten duzu. Gotza gutxiko armak erabiltzen dituzula, erasotzen duzunean zure biktimak. Hoi, infernuko izaki hori, itzutxalesko marrazoa, lehoia urrak beti prest, emateko azken horskada. Hienaren barrea, pozik aurkitzea azkenean, bere azken sarraskia. Otsolamendurik aurkituko, zure esnatzean zeren beti sinetsiko dut, nire amaiera datorrela, horregatik erabaki dut, azkenean nire oaitabitu, bera nire dut, eta harriko minaren goraberan, eta desagertu betiko, zure gaiztokerien gandik. Libre, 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 libre.